Guztiak zuen artean jakintsuak, gutxi ahaltsuak, gutxi aurrizkiak. Ondoikoak mundu ozoroan aukera ditu, jakintsuak lotxarazteko, eta munduko arraren aukera ditu ondoikoak indarrenak lotxarazteko, eta munduko arrote eta baztertuak aukera ditu ondoikoak, eta ezerrezak zerbait egunak ezerezteko, inor arroetari ondoikoaren aurkari. Hain eskalatzen ere zuen Kristo Jesusunak. Agoikoa Kristo hau guretzat jakinduria egin baitu eta zuzenbide, eta gainera zakuntze eta erosi. Horrela, Liburu Santuak diote bezala, inor arroztekotan jaunagan arroari. Jaunak esan.